Sare herritarretik begionez ikusten dugu bueno, mundu mailatik sinatuta etorri den dokumentu hau, Espainiar zein Frantziar gobernuari zuzentzen den dokumentu hau, eta bueno, saretik pandemia hau hasi zen lehen egunetik esan dugun bezala, dokumentu honek ere dio ba 60 urtetik gorako presoak eta larriki gaixo dauden presoak beraien etxeetan egon behar direla. Dokumentu honetan, bai Espainiar gobernuari zein Frantziar gobernuari exigitzen zaio neurriak har ditzan eta orain arteko eman dion ibilbideari amaiera emateko eta erabaki ausartak hartzeko. Beraz, larriki gaixo den presoak eta 60 urtetik gorakoak beraien etxeetan egon behar direla. Eta badago beste puntu bat azpimarratzen dutena eta sarek ere bat egiten duena eta da etak bere azken erabakia eman zuenean etzen bakerako bide guztia ireki. Oraindik airean geratu ziren presoen kasuak, presoen egoerak eta hoiei irtenbidea bilatzeko beharra dagoela. Dokumentu hau sinatu dutenen artean unibertsitate munduko pertsonalia da daude, bake prozesu ezberdinetan parte hartu duten pertsonalia da daude, osasun arloan profesionalak diren pertsona daude. Beraz, ez dio ez sarek edo eragile batek eskatzen Frantziar zein Espainiar gobernuari. Baizik eta jende adituak, jende profesionalak eta egoera hauetan ibili den jendeak esaten dio benetan benetako bake bat lortzeko presoen egoerari konponbide bat eman behar diotela eta horrela soilik iristen dela bake prozesu bat istera. Beraz, saretik ere eskaera horri eusten diogu eta Espainiar eta Frantziar gobernuari ausardia eta eskuzabaltasuna ere eskatzen diogu euskal presoei dagokionez berandu baino lehen erabakiak hartzeko eta bueno, egoera hauetan dauden presoak beraien etxeetan egoteko eta behin betiko egoera honi amaiera emateko eta dagozkion eskubideen jabe preso guztiak izateko.